Gaurko egunari musika jarriko diogo, baina ez edozelango musika, izan ere birziklatutako materialez egindako musika instrumentuak egiten ditu Jon Urrutia Bilbotarrak besteak beste, eta gaurkoan gurera gonbidatu nahi izan dugu, Jon, ongitorri Amaikara. Eskerrik asko. Ze moduz? Ondo? Ondo. Esango dugu Trakamatraka proiektuaren sortzaile ere bazarela. Bai, sortzaile, musikari da denetarek, multitasking. Zer da Trakamatraka, konta iguzu pizka bat? Beno, Trakamatraka batez be konpainia bat da, egiten duela musika ikuskizunak, musika antzerki ikuskizunak, bai publiko guztiontzako, baina gure berezitasuna zera da, material berbero egindako gauzekin egiten dugula musika. Esango dugu ez gaudela obratan platoan, gero erabiliko dugulako eskailera hori. Esan duzu tailer, kontzertu, ikuskizun didaktikoak egiten dituzuela. Zer ikusi dezakegu zuen ikuskizun horietan? Beno, ezoizko musika tresnak ikusi ahal izango dituzu, hori batez be, ezta? Jendea ez da geratuko indiferente. Eta, beno, bi ikuskizun ditugu, bai jaietan, bai jaialdietan egiten ditugula, gero horretaz aparte, bat gauza ezberdinak egiten ditugu, bai txaldiak, bai musika tresnen tailerrak eta bar. Eta, inoiz ez ikusitako musika tresnak ikusiko dituzte jendea. Adibidez, hemen mai gainean ditugun batzuk? Bai, batzuk egarri ditut, askorik ez, bestela kamioi batekin etorri beharko nintzateke, baina batzuk bai. Eta hauek ikusten dira, ia ondo esaten dudan, matraka non tropo ikuskizunen, beste beste? Bai, badaukagu bi ikuskizun, matraka non tropo eta gure bigarren ikuskizuna, matraka Culinary Center, eta izena esaten duen moduan, sukaldaritzaren inguruko gauzekin egiten da musika. Eta adibidez, kontatu pizka bat, zer ekarri dudan? Zer ekarri duzun? Beno, mendikan ekarri ditut, uraspian ibiltzeko olako odi edo tubito modukoa, deitu egiten dio buceofono. Kuriosoa. Musika aniztasuna, sormena eta irudimena besteak beste dira zuen proiektuko oinarriak. Ze helarazi nahi diezue, gehien bat umei? Beno, batez be, musika hurbildu nahi diegu, modu barregarri, modu hurbil baten, sormena landu ere. Ez bakarrik umeetan badikitzek eta nagusiengan baita. Eta gure neurrian ere mundua zaintzeko behar hori hor ukitu bat emon, ez da. Eta umeek olako instrumentuak ikusterakoan? Bueno, flipatu egiten dute, baina munduan sartu egiten dira oso erraz. Zaientzako edozein gauza izan daiteke, odi bat izan daiteke, lantza bat, pistola bat, edo musika egiteko tresnaren bat, ez da. Gurasoek dira batez be, pixkaz gehiago kostatu egiten zaiena sartzea, azkenean guztia sartu egiten dira, azkenean hor Trakamatrakan munduan. Eta adibidez, mangera, nola erabiltzen da? Beno, mangera hau super ondo dago, goizean esnatzeko zure bikotea edo umeak. Bada emango dituzu ideia txarrak gaurkoan. Bai, hori bai, gero neua noa, emoten du kontzertua, idei txarrak emoten eta gero hor konpon. Eta liburu baten jaso dituzue, hainbat kontu? Bai, hori da, duela 2 urte, liburu bat egin genuen, bai euskeraz, bai gazteleaneaz, eta bertan itxe egiten dugu musikari buruz, zelan pixka gu planteatzen dugu musika, eta nola ez musika tresnak egiteko olako tutoriala ditu, eta baitu olako 10 musika tresna egiteko gida edo tutorialak, ikusta daiteke bideo baten, eta oso polita eta txukun, eta gure webgunean dagoela. Ez dugu esan jo, baina 2017an okeres banabil sortu zenuen proiektua, nolatan sortu zenuen? Beno, neu beti bilinaz, musikarea naz, noski, hainbat gauzetan, bai bandetan, bai irratian, bai ikusentzunezko gauzak egiten, edo antzekitarako gauzak edo musika egiten. Eta egun batean ikusi nuen bideo bat, tipo bat ditu egiten dela Bar Hopkin badela honen, guru edo lakoa. Eta ezen nintzen pixka tarakatzen,
eta investigazio lanetan, eta makulu batekin egin nuen musika, sare sozialetan jarri nuen, eta jendea pixka flipatu egin zuen, orduan, bueno, da, ume txikien moduan, ez da, tontokri bat egiten duzu, barri egiten diezu, eta zi egiten duguneak, tontokri gehiago, neu igual. Hasi nintzen arakatzen gehiago, eta azkenean, esan nuen, hainbat musika tresna ditut, zergatik ez dut sortzen ikuskizun bat, ez da. Eta horaz izan. Eta holako baten sortu zen, holako banda moduko bat? Holako banda modukoa, hori da. Eta tartean, azenarioa... Azenaria, hau da gure musika tresna estrella. Ez da, horren beste urte ikasten zenu berez gitarra eta bibolina ikasi nuen, eta gaur ezagunan ez, azenaria joiten duelako. Eta nola, ze soinu deko, adibidez? Eta bide batez esango dugu, egiteko erreza dela, etxean egiteko. Bueno, nik ez nuke gomendatuko, baina, taladro bat behar duzu horretarako, baina, super ondo dago, zea, vitamina... Gidaritzapean behintzat. Hori da. Eta adibidez, zelak? Bizikleta, lagun badokat, bizikleta bizikleta denda bat duela, eta, behin banoa, ea zer soberan duen, eta emon zian eskulekoa edo manilarra, da, jarri nion hemen bi klakson bat, bi klakson eta txirrina, eta zan nuen honekin. Zarata egiteko. Zarata eta musika egiteko. Ze kuriosoa dena. Jon, gero beste instrumentu batzuk probatuko ditugu nahi baduzu, baina ez genuke aipatu gabe utzi artistentzako soinu ustatze eta jarrak ere antolatzen dituzuela? Bai, tailerrak egiten ditugu, deitu egiten gaituzten lekuetatik, baina batez be eskoletan, kulturetxeetan, edo ere egon gara unibertsitate batzuetarako lan egiten irakaslei, edo batez be musika irakaslei, material gehiago moten, ez da? Gero haiek, eskolara eramateko eta umeekin egiteko. Eta ez dakit, zeo zer daukasun buruan, oraindik egiteke, instrumenturen bat? Bai, kristoneko lista doka, denborari da ez dakit bukatuko dudan bizitxonetan musika tresna guztiekin, baina bai, beti egon barzara sormenaren botoiarekin hor on, eta bai, ditut nahiko txo. Batzuk, ez dira ateratzeko behar dagoz, baina, hor nau, pixka atarakatzen. Eta horratzen, zureatzen, aurki bat, muleta bat eta eskailera? Bai, badokago hemen denetarek, hau super ondo dago, hau ez dugu eskalera musikala, hau dugu eskalera musikala, eta, hartu egiten duzu, eta putxe egin. Niri behintzat ez zaidan segula okurrituko eskailera bategaz musika egin aldenik. Gainera musika askorik be, ez da jaki behar soinuak egiteko. Soinuak egiteko ez, pizkat horroi ere esaten dugu, ez da, umei, ez duzu zertan musika konservatorio batera joan behar musika egiteko, ez da. Katxarreatu egin behar dezu eta esperimentatu batez behar. Eta hemen be ikusten dugu beste txirula moduko bat? Bai, oso dago, hainbat lakasito botekin egindako olako whistle modukoa, Irlandar whistlela. Mugituen zeita hauze, ez dakit. Zuzeneko kontuak. Konpontu izak. Nau flipatuta. Jon, esan duzu gitarra eta bibolina jotzen dituzuela, horren ikasketak egin dituzula. Ez dakit hau aizialdia deitu, baina nola uztartzen dira bi munduak, profesionala eta
aizialdikoa. Aizialdekoa... Hau zen, trakamatrakarena. Bueno... Aizialde daitu albasa jo, porque lan ere bada. Bai, bueno, azken baten gure lana da. Osea, aizialdea ez da. Baizik eta guk honetaz bitzikara, bai, musika trakamatrakarekin batez be, eta gero musikaren inguruan egiten zaizkidan gauzekin, ez da, antxer gitarrako musikak egin, edo bandekin, edo lan. Baina batez be honekin lan nahiko txoa daukagu. Eta hurrengo ikuskizunetan, muletara erabiliko duzu? Muleta badaukagu ja, Matraka Manotropo ja lehenengo ikuskizunan, badaukagu ja Matraka Manotropo, eta super ondo dago, makulu batetik hartu aldituzu 3 musika tresna, eta poia adibidez. Edo, zatitxu hau ere. Eta honek, ja, zuloa dituela. Aipatzen gabiltza Jon bereziki umeentzako bideratutako ikuskizunak eta egiten duzula, baina hala ere familia guztiarenetzakoak dira. Bai, nik beti planteatu egiten dut ikuskizunak familia guztiarentzako izatea. Ez familia guztiarentzako, baizik eta publiko guztiarentzako. Ez bakarrik umeak hartu eta utzi hor eta, ni banoa zer egitera, ezta. Polita da ere, ezta, gurasoak ere umeekin batera zeozer ikusi eta biok gustora egotea, ezta, eta biok ere aldi berean ikastea. Eta niretzako ere erronka bat da, ezta, bi generazio horientzako zeozer ondo egitea eta gustoko izatea guztiak. Eta Maikako ikusleak behar bada hau ikusita, ikuskizunetara joango dira, zu ikustera, non ikusi ahal izango zaitu hemendik aurrera Jon? Beno, bagaude azaroan hainbat data ditugu. Batzuk apuntatu ditugu, 19an Bilbon bertan, Bai. 22an Espainiara, Zaragozara zoaz, hori da. eta 27an besteak beste Basaurin. Bai, eta gero 28an, 29an bagaude Otxandion eta Mundakan, eta ez dakiz, zer gehiago dauka, nortikan. Beraz, jendeak ikusteko aukera badauka. Aukera badauka, gero joatea beste historia bat da, baina aukera badauka. Ikusten joateko, nola animatuko zenituzke ikusleak joateko? Beno, kultura, doainiko kultura da, ze batez zeuen udaletxeak ordaindu egiten dute, beraz joan zaitezte, eta, zeozer ezberdina ikusiko duzue, eta, publiko guztientzako eta barre batzukotako dituzue. Maitzen joateko ez dakit beste zeozer... Beno, komunerako superondo dagoen musika tresna ekarri dut hemen, desatasko dorea, komunean zaudela, jendea badago hor mobilarekin beti, zeo beto musika jo. Musika relajante eta hola. Eta aulkia ere horratzean, ez dakite aulkiak ze soinu. Bai, badauka ere, ez da oso ergonomikoa, jarri inberta holako. Bereziki erosoa. Ez, baina, zeo zer egin daiteke. Azaroaren 19an Bilbon, 27an Basaurin, ze asmo hemendik aurrera Jon? Baditugu hainbat proiektu, hortikan batzuk kontatu daitezke, batzuk oraindik ez, baina pixkanaka banau prestatzen ja hurrengo ikuskizuna, ideia bueltak zeri heldu aldiogu. Beti egiten naz, hildo honetatik joan, musika tresna bereziak, baina zeo zer berezia motea, ezta. Hasierakoa izan zen nahiko ikuskizun normala, froga izan zen, bigarren daia asko zaunditsuagoa, zuzendari batekin, eta horrengoan, hor gauz, jendea jarraitu gaitu hor sareetan, ikusten gure paranoia, gure ganberrismoak eta ikusten joango dira.
Zuzarelako aurpegirik nabarmenena taldeko ez dakit atzetik norbait daukasun. Bueno, ni naiz pixka marroi guztia dituena, musika tresnak egiten dituena, musikaria eta hori ez da. Bueno, etxean ditut nerekin lan egiten duen laguntzaile edo teknikaria, Xabier Urrutikoetxea, eta gero hortikan lanen bat, bulego lanen bat, bakarrik ezan musika, ez da, bulego lanen bat, hor pixka alboratu egiten ditugu eta delegatu egiten ditugu. Jon, eskerrik asko, mundu kurioso hau erakustearren, Zeuei. eskerrik asko amaikari tarte bat egitearren, eta sorte hon, hemendik aurrerakoetan, eta esango dugu, elkarren berri. Eskerrik asko. Eskerrik asko.